Eguerdion. Euskaldunak historian maiz izan gara erasotuak. 11. mendetik aitzilera Nafar erakundek behin eta berriz deusestatuak izan dira erakundeak eta ez digu inork barkamenik eskatu horrengatikan. Orain dela 800 urte Nafarroa Europar estatua zen. 1812ko Nafarroaren konkistarekin eta erasoarekin hasi zen Espainiar imperioa hedatzen. Heldu den urtean, 2012garren urtean, 800 urte geroago, ezin izanen dugu independentziaren oroitzapen hura errepikatu. Heldu den urtean erran beharko dugu, orain 800 urte konkistatu gintuzten. Jende taldea, mendez mende eratzen da. Iraganak beti uzten du arrasto bat, aztarna bat, jendearen izaeran, jendearen izateko maneran, jendearen orainean, gaur egunean. Eta hori harrotasun motibo izaten da pertsonentzat. Jendarteari ematen dio sendotasuna, kohesioa, identitatea, arrasto horrek, iraganeko arrasto horrek. Baina era berean, aztarna horrek injustizien eta bortizkerien ondarea ere errestan ekartzen du. Gaur noainen eta orain hemen, Iruñan, gerra luze hartako batalla bat ekarri nahi izan dugu gogora. Noaingo batalla. 1821ko ekainan, noainen, 8000 soldaduk galdu zuten bizia Nafarroaren alde. Sarraski izugarria izan zen. Eta geroztik gure memoria historikoaren ikur nagusietako bat bilakatu da noain. 1812an Nafarroa konkistatu zuten eta zatitu egin zuten, zanpatu egin zuten. Euskal kultura birrindu. Eta euskarak oraindik ere orduko ondorioak sufritzen ditu. Guk ez dugu ahanzturan erori nahi, ez dugu ura atzendu nahi, ez dugu ahanzturaren kirtenkeria hori nahi. Ez dugu mendetan inposatu zaizkigun miseriarik gurekin eraman nahi. Gure historia desegin eta gure lurra are gehiago zatikatu zuen gerra hura guk ezin dugu ospatu. Heldu den urtean, Europako herri libre bat ginela gogoratuko dugu. Burujabetza kendu egin zigutela. Gogoratuko dugu konkista kolonialetara eraman gintuztela Amerikan barrena. Eta sekula gureak izan ez diren errege eta erreginengatik eta errepublikengatik bertzeren gerretan borrokatu behar izan genuela. Munduan gure tokia hartu nahi dugu, askatasunen erreferentzia izan dadila Nafarroa. Munduaren aitzinean, Nafarrak izateko aukera kendu ziguten orain dela 800 urte, baina gaur mundu osoaren aitzinean, Nafarrak izateko eskubidea aldarrikatzen dugu. Gora Nafarroa askea! Gora Euskal Herria askea!